Putxe, honek ere lan eskerga egin du gaur. Suerte apur bat izan du 26. erdiesteko. Baina hor erdialdean aritu diren bitxiki horiek. Atezen jaurtik eta gara. Ikusi behar genuen, atezen garen gola. Jokaldian egin diko jaurtik eta arbitrak berak egin du arte itxaron egin beharko du Putxek. Eta nik uste denetarik ikusi degula gaurko partidan. Denetarik, denetarik. Bueno, bueno, ni txoratuta nago, neska honekin, Club Robles. Benetan, zorion din berdala, bera-berako direktiba. Asmatin dute erabat, berreiak erri dute, neska honek, Juan Arrotian, Moncadan, ontzen, José Luis Villanueva arekin, azkenian, lehen mailara